Euskal Herria Bilduk bat egin du, Euskararen Kontseiluak gaur hemen Iruñean deitutako mobilizazio jendetsu honekin, eta hemen gaude Euskal Herria Bilduko kideak sinestuta gaudelako euskarak bizi duen larrialdi egoerak eta euskararen normalizazioak bizi duen egoerak eskatzen duela eskala handiko reakzio bat, ez? Batetik ikusten dugu, atzeraldi baten aurrean egon gaitezkenaren zantzuak gero eta agerikoagoak direla, ikusten dugu era berean oldarraldi antolatu baten aurrean gaudela, baina egin berean ikusten dugu posible dela eta posible egin dezakegula denon artean atzeraldia dena aurrera bide bat izatea, ez? Zentzu horretan iruditzen zaigu posible dela eta posible egin behar dugula denon artean horretarako hizkuntza politika berriak izatea. Aurrera bide horretarako posible dela eta posible egin behar dugula baita ere euskararentzako arkitektura berri bat eraikitzea, eta egin berdean oso importantea dela baita ere eta posible egin dezakegula denon artean euskararen aldeko militantzia aktibo hori indartu eta Euskal Herri osoan barraiatzea. Momentu honetan euskarak behar du Euskal Herriko eragile guztien eta norbanako euskaltzale guztien indarra, euskarak behar duen hauspo hori indartzeko, eta uste dugu oso importantea dela momentu honetan denok ulertzea dagokigun arduratik, dagokigun erantzunkizunetik eta batez ere dagokigun roletik aritu egin behar dugula euskarak eskatzen duen horren alde. Eta Euskal Herria Bildu dagokigun espazio horretatik, espazio politiko eta instituzionaletik erabateko konpromesuz eta indarrez arituko da euskarak behar duen ahalegin horretan. Eskerrik asko.